zenbat pertsona, ez dut esango neska edo mutil, baina gero aztertuko dugu nesketan gertatzen den gehiago mutil baino, kentzen diote zerbait eta triste jartzen da. Eta kentzen baiote zerbait nola jarri beharko ginateke? Aserre, importante, aserrea da, bizi indar bat, da esatea ez dut nahi, ez da gustatzen. Norbaite jotzen bali madit, zegon behar du, triste edo aserre? Aserre, zen aserretzen ba naiz, seguraski igual urrengoan ez zait hurbilduko. Orduan, aserrearen erregulazio oso importantea da, eta aserrea bizitzea noibaitek mine emiten didanean, edo enbaditzen didanean, oso importantea da. Bere funtzioa da, afirmazioa, asertibidadea eta hor. Eta gero bestaldean egongo litzateke frustrazioa. Frustrazioa zer da? Enkajatzea beti ezin dela nahi duzuna. Eta batzutan ezin dela. Frustrazioak ditu bi alde. Zain, adibidez, ni aur bat nahi badu salto egin espalderetatik eta ezin du eta frustratzen da, ze esango diogu? Hala, bai, frustratu zaitez, ez da nesle tuyo. Ez? Ez, kasu horretan frustrazioa ez du zentzurik, ez? Kasu horretan beharko du lan du esfortzu almena. Eta mamo erko jau segurtasuna eta esfortzu almena. Zer, nork lortzen du, egiten duenak lortzen du. Eta saiatzen denak lortzen du. Lema hori eroso importantea da, esfortzu almen txikia dutenak eta segituan denengatik frustratzen direla. Zer horrelako hor batzuk ere badira, ez? Hoien gatik, eta hoiei ere muga jarri gartzaizkie. Inbarituzu iru, inbarituzu lau, inbarituzu bost. Errespetuz, baina bestela ez dute frustrazio hori gainditzen, segituan frustratu egiten dira. Baina gero badago frustrazio bat, adiez atzoko adibide horretan ikusten genuna, esaten zuen neska hori ez, berak nahizun berarekin jolastu, eta hartuzun, botazion koltsonetan, eta jarrizan bere gainean. Eta esan zuen ez, zunerekin jolastuko zara. Eta besteak esaten zuen ez, ez du nahi. Orduan, importantea ez, kasu horretan ez, minak ez, berak ez du nahi. Eta hor, frustrazioa esan behar zuen ez ezin da. Eta hori, enkajatzen duzunean edo erregulatzen duzunean, ahalmen bat lortzen duzu. Dala, konturatzea, beti ezin dela. Eta esaten genuna lehen, ez? Nire bizitzaren emozio positiboetan bizitzeko frustrazioa momentu horietan gainditzea, bada ahalmen bat.